Egunon, Maite Goñirekin gaude, ikasblogak 2013 jardunaldian. Maite Goñik gaur hitzaldi bat eman du, Iparranon joerak, ikateak eta hezkuntza alorrean. Maite, zure aurkezpenaren laburpentxo bat egingo diguzu? Labur-labur esateko, bueno, gauza askoren inguruan aritu naiz, baina labur-labur esateko Horizon txostenan oinarrituta egin dut olako argazki orokor bat edo azaldu nahi izan du, behintzat hori izan da nire asmoa, zeintzuk diran une honetan eta azken 3-4-5 urtera atzera begira, ikateak eta hezkuntza alorrean implementatuko diren, implementatzen ari diren, sartzen ari diren joera horiek, eta besteak beste hitz egin dugu mobile learningaren inguruan, edo datuen analisia hezkuntzaren mesederako, baita, bueno, hodeian lan egiteari buruz, eta horrelako joerei buruz. Mesedez, sakundu dezakezu pixka bat open learning kontzeptu horretan? Bai, edukirekiak, nik uste dut hori beste urte batzuetako txostenean ere azaltzen zen, baina azken aldian indarra handia hartu duen joera bada, eta izango ditzateke pixka bat mugimendu irekia, irakasleak uztearena beraien edukiak modu librean erabili ahal izateko, Creative Commons lizentzia paketeak ematen du horretarako aukera, eta pixka komentatu dut interesgarri izango litzatekeela zentroetan, askotan ez dakigu lan egiten dugunean, zer hartzen dugun, baimenaz edo baimenik gabe internetetik, ikasleek ere lanean jartzen ditugunean ez dakigu zein puntutaraino betetzen diren, edo fijatzen diren zein lan horiek erabiltzen dituztenak, irudiak, musikak, beraien lanaetan erabiltzeko, zein lizentziak dituzten, ez? Eta orduan, orain ere, galdetuta pixka bat irakasleen artean, ikusi da garbi, ez? Askotan, ez garela horretaz jabetu. Eta nik uste mugimendu oso importantea dela, guk besteen edukiak erabiltzea, eta guk ere geureak uztea besteen eskura. Orduan, zenbat jende gabiltza, zenbat irakasle gabiltza, maila berdinetan, asignatura berdintzuak ematen, eduki bertsuak sortzen. Orduan, izugarri izango litzateke, guk gureak uste malin baditugu besteen esku, eta beste horiek berrerabiltzeko aukera izango balute, beste hobetuz joango litzateke gure ekoizpen hori, ez? Baina pixka bat kultura aldaketa izango litzateke, eta nik uste dut pauso importanteak ematen ari garen zentzu eta neurri horietan. Oso ondo. Baita ere, oso interesgarria iruditu zait, mobile learning horren inguruko eman duzun azalpena. Bai, mobile learningaren inguruan gauza asko dago esateko, ez? Batez ere, lehenengo galdera izan da, hori guk, zehari gara egiten gu mobile learningaren inguruan. Horizon informeak esaten digu oso joera epe motzean sartuko dela harren baitan, eta guk bitartean gure eskoletan debekatuta dago mugikorrak erabiltzea, orduan hasteko hori. Eta bigarrena tendentzian oso argia tableten inguruan, mugikorren inguruan, hezkuntzan mesederako edo hezkuntza praktikatarako, adibidez, oso erresa da mugikorrarekin bai tabletarekin bideoak grabatzea, audioak erabiltza gure lanetarako, txostenak, gure egutegia kudeatzea, gure zerrendak, egitekoen zerrendak, gauza mordo bat egin litezke horiekin. Eta orduan gauza interesgarria gertatzen ari dira, estatu batuetatik datozen edo joerak dira, bring your own device delakoa. Orduan ikastetxe batzuetan uzten ari da libre eramatearena bakoitzak duen gaiua, zuen maukezu mugikorra, besteak tableta, besteak ordenagailu eramangarria, eta horiek erabili modu arrunt eta normal batean. Eta bestalde batetik ere badago ikastetxe asko ari dira akordioetara iristen, konpainia handiekin, adibidez Apple-ekin, iPad-ak eukitzeko ikasle bakoitzeko, iPad bana, eta horiekin hasi dira lanean. Orduan, mugikorraren beste gauza interesgarri bat izan liteke aplikazioen mundua, izango litzateke pixka bat guain arte webean, web 2.0 mundu hori, baina eraman da mugikorretara, eta orduan edozer gauza egin nahi dugula, edozein helburu didaktiko lortu nahi dugula, edozein gauza landu, seguruenik egongo da aplikazio bat mugikor baterako hori lantzeko. Orduan interesgarria da mundu hori eta oso kontuan eduki beharrekoa. Beste kontzeptu bat, beste elementu bat, niretzako oso importantea dana, irakaskuntza eta ikateetan mugitzen garen hon artean,
eta da gure lana, gure ekoizten ditugun edukiak eta barrak partekatzea. Bai. Partekatzea bai, nik usten dut klabean dela, ez? Nik usten dut jarrera kontua da, ez da teknologia kontua. Teknologiak ahalbidetzen digu partekatzea, erresago egiten digu partekatze lan hori. Lehen asko ez zailagoa zan paperean eta lan egiten genuenean. Orain teknologiak ematen digu aukera, ba edozeinekin edozein momentutan share bat egiteko, konpartitzeko. Kontua ez da hori. Kontua da norberak ze jarrera hartzen duen horren aurrean, ez? Lehen aipatu duan bezala eduki irekien apustua egiten balin badugu, Jaurlaritzak egingo balu baita edukien irekitasunaren aldeko apustua, eskolak irakasleok egingo bagenu, baina guri azken finean gu ez gaude ohituta kultura horretan, bildurre ematen digu, askotan ez da ez konpartitzearren, da konfiantzaz dugulako gure buruan eta lotxa ematen digu, esaten dugu, ba nik daukadan apurra honola jarriko dut hor, ez da interesgarria edo bai, seguro, interesgarria izango dela edo norentzat, eta batez ere, kontziente bali magara, gure lan edozein lan partekatu nahi degunean, lizentzia bat jarrita asko errazten dugula prozesu hori, ba, lizentzia ipintzen bali badugu gure aipamena egin dezatela, ba, beti izango da gure lana, baina behintzat ematen dugu aukera ba, bestek berrera bildezaten, ez? Nik uste dut, hortik egin beharko genukela apustua, eta horretan oso konbentzituta nago. Eskerrik asko Maite, eskerrik asko egiten dozun lan guztiagatik, eta eskerrik asko batez ere gaur hemen gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei,